Behin fase hori pasatuta, kurrikuluma gure interesoko lanpostu batera igorri dugunean kurrikuluma, hor hautapen prozesua hasten da. Bai, kasu honetan enpresek egiten dutena da, jasotako kurrikulum guztien artean aurre selekzio bat egiten dute, horregatik kurrikulumean nolabait esateko elkarrizketatzaileak edo hautatzaileak ikusi nahi duena, edo irakurri nahi duena agertzea oso importantea da. Pentsa dezagun, hautagai 100 kurrikulum jasotzen dituztela enpresek, eta etako kurrikulum bakoitzari behar bada 20 segundu dedikatzen diotela. Bai? Hortaz, gauzak zehatzak bilatzen dira kurrikulumetan, eta gauza zehatz hori topatzen ez denean, baztertu egiten da. Ondoren, hautapen prozesu batean egon daitezke talde dinamikak, bai? Kasu honetan, gero elkarrizketak ikusten ditugunean ikusiko dugu hau izan daitekela talde elkarrizketa baten modukoa, bai? Kasu honetan trebetasun sozialak ikusteko erabilioi da nagusiki, hau da, ikusteko pertsona edo nork talde batetik nork daukan lidergoa, edo nola gestionatzen dira erabakiak, edo nola moldatzen garen talde lanean, edo nola gestionatzen diren gatazkak, bai? Gero egon daitezke tesikoteknikoak, hor 2 motako tesikoteknikoak bereziko genituzke, bata dago pertsonalitateari lotuta, eta erabiliena Katelen edo 16PF tesa da, bai? Eta gero egon daitezke bai trebetasunei buruzko tesak, bai? Dela adimen emozionala, ahozko adierazmena, adimen matematikoa, adimen espaziala, bai? Ezagutuko ditugu, askotan seguru ikusi ditugula holan figuratxoak mugitzen doazenak, edo zenbakiak aldatzen doazenak, eta gero 3-4 zenbaki agertzen dira, eta hurrengoa zein izango litzatekeen galdetzen digutenean. Horiek izango lirateke Thurstonen tesak eta adimen anitzak neurtzen dituzte. Egon daitezke bai azterketak, trebetasun teknikoen gaineko azterketa tradizional bat, bai? Eta bukatzeko elkarrizketa. Eta elkarrizketari dedikatuko diogu apartado berezi bat. Elkarrizketak izan daitezke, talde elkarrizketak, esan bezala, bai? Elkarrizketatzaile batek talde oso bat elkarrizketatzen du, aldi berean, dela talde dinamika bat egiteko, dela jendean dana dagoelako, jende multzo handi bat dagoelako, eta selekzio prozesua arintzeko. Nolabait esateko, talde bilera hori izan liteke elkarrizketa baztertzaile. Tradizionalena banakako elkarrizketa da, nun egoten diren elkarrizketatzaile bat eta elkarrizketatu bat. Gero hor ikusiko dugu elkarrizketa motak ere anitzak izan daitezkela, dala zorrotza, dala adeitsua, eta hor abaniko zabal bat egon daiteke, galderei edo sortzen den giroari begira, egiten diren galderei begira, eta gero izan daiteke formala edo formala. Logikoa denez, formaltasun maila lotuta joango da zorroztasun mailarekin. Eta beste elkarrizketa mota bat izan daiteke elkarrizketatu bat epaimahai baten aurre. Askotan izaten da, pertsona balioan hitza bilatzen ari bagara, espezialitate bakoitzean aditua den pertsona bat egotea,